Ba, futbola hitza entzuten detenean gauza asko etortzen zaizkit burura, baina gauzetako bat da nire haurtzaroa. Danak txikitan futbolariak izan nahi genuen, gero konturatu ginen txarra ginela eta beste kirol batera aldatu genuen, baina lehenengo kontaktua kirolarekin futbolarekin izan. Gogoratzen naiz nola dena genuen Arkonadaren kamiseta edo López Ufarte, Kortzabarria edo dena dakoaren kamiseta hori. Eta ja, heldutan nik batipat lotuko noke bi gauzekin, bat Realarekin, dudik gabe, eta bestetik mundialekin. Niretzako futbolaren espresio ederrena da mundial bat, ezta? Eta mundialetan edozein partidu da interesgarri. Baina horren gainetik, niretzako ba, futbolak burura ekartzen didana da, ba, oroitzapen asko, ba, lagunekin komentatu ditzazkezun ba, mila bizipen, baitera askotan baitera itzaki bada futbolara jutea lagunekin egoteko, behar bat zaizuen beste interesatzen partidua, baina zure lagunekin zaude, eta hori niretzako futbolaren parte da. Edo nola ez, ba, pasioa, ba, zure taldea ba, zerbait garrantzitsua jokatzen ari denean. Ez da. Futbola birtu da oso fenomeno garrantzitsua gure gizartean, azkenean dalako ba, pertsonak edo gizakiak entretenitzeko era errex bat. Ez da. Eta azkenean bueno, edozeinek ulertzen du futbola, esplikazio gehiegirik gabe, eta nik uste balio dugula ba, batipat ba, elkarrezketa, konbersazioak betetzeko. Nik uste gehiago konsumitzen dela futbola bera baino, futbolaren inguruan gertatzen dira hainbat gauza. Konsumitzen dira ba, kirol prentxak, telebistetako kirol tarte horiek, hori danak kontsumitzen dira, nik esango nuke, futbolak, partidak baino gehiago oraindik, ezta. Gainera, niretzat, futbolak badauka gauza bat, askotan esaten dut, dela munduan dagoen gauzik demokratikoenetako bat. Hau da, txikitan danak nahi dugu futbolari izan, eta orduan batzuk bakarrik izan daitezke futbolari, ezta? Eta orduan, nik uste horri ere jendeak horri balio ematen diola, ezta? Ikusten du, ba, ondokoa gai izan dela lehen mailako futbol talde batean jolasteko doai berezi badakalako, ezta? Berak etzun doai bat dulako, ezta? Eta nik uste horrek ere miresmen bat sortzen dula beste horrekiko, eta ondo ulertzen du zergatikan iritsi den hori leku hortara, ezta? Ba, nire bihotzean jokalari bat baldin badago denen gainetik, niretzako Arkonada da. Eta Arkonada da, batetik ba, txikitan bere kamiseta jantzen genulako jakin gabe benetan nola jolastezun, baina, bueno, zuri atezaina esatea guztain zaizun, orduan bat zuri ba, Arkonadaren kamiseta ematen zizuten, ez da, niri bintzat gurasoek kamiseta hori oparitu zidaten. Baina gero, kontua da Arkonadak urtasko jokatu zitula eta nik 13-14 urte nitunean, atotxara juten hasi nitzanean, Arkonadak jolastezun oraindik. Ezta? Beste jokalari batzuk dira zuten jolasten, baina Arkonadak oraindik bai. Eta harrigarria zen, ze porteroa zen. Eta gero gainera, badauka Arkonadak oso bereziadun historia bat, eta da Frantziako Eurokopan gertatu zitzaiona. Ezta? Eta horrelako maila duen atezain bati ere gerta dakiokela, olako akats handi bat, ezta? Eta nik horrek ere ematen dio jokalari horri zerbait plus bat, ezta? Esan ez, oso oso nada da, baina momentu oso garrantzitsu batean izugarrizko utxegite bat egiten du, ezta? Eta, bueno, nolabait jokalariari horrek ere ematen dio ba, zerbait berezia, nola izateko. Nik askotan entzun dut, ba, futbolaren inguruan ez daudela pelikula honak, ezta? Eta ez dut, ez nago ados, ezta? Eta nik batipat bat gomendatu beharko banu, niretzako denen gainetik dagoen pelikula eta asko gustatzen zaitelako da Damn United. Gustatzen zait pelikula bat futbolari buruz dela eta erakusten dizu baita ere futbola nola zen 70. hamarkadan Inglaterran, baina era berean balio du asko ikusteko pertsonak nolakoak garen, ezta? Eta nik uste oso pelikula psikologikoa dela. Eta baita ere kuriosoa da, ze azkenean protagonista ez da futbolari bat, ez da zaletu bat, baizik eta entrenatzaile bat, ezta entrenatzaile oso berezi bat, eta bere harremanak beste entrenatzaileekin, ezta? Eta orduan, nik uste dela gomendatzen duten pelikula bat, baino, kasualitatez, futbolari buruz da baita ere, ezta?